Leitxo pirata. Kaleko afari solidarioak lehorreko pirata gara. Eta gauero okupatzen ditugu lapiko taper eta platerekin aldezara, egia eta amara. Gure etxetako suetan kozinaturikoak goze direnen sabeleko jaia baretu eta hartu emana zen elkar ezagutza elikatzen ditugu. Jakizue! Jakizue, matxi izaten jarraituko dugula aste arruntetan ere. Gozea eta ez ezagutzak sorturiko beldurrak itzaltzea lortu arte. Solidarioak gertutik ezagutu nahi duen pertsona oro izango da ongietorria. Txupina ematen ari garen une honetan, ezin ditugu aztu gaur afaria prestatzen ari diren gure kaskidea. Eskerri beroera, zuen ere! Donostiako lagun piratak, mila esker bihotzez! Eta segi gure txalupa barruan, duintasunezko norabideetan arraunean. Laizter itxasontzi izatera iritsi gaitezen.